Baztan ikastolako ikasleen azken erronka. Dakizuenez gutik gelditzen da Nafarroa inez eguna llegatzeko. Eta gelditzen diren bi aste hauetarako erronka berri bat proposatu nahi datzuegu. Gane urteko zigarren mailako ikasleek oinez kantaren motorek berotzen bertsioa eskaini baziguten, aurtengo zigarren mailako ikasleok DJ Nasek lagunduta aldakak astintzen bertsioa eskaini nahi datzuegu. Eta honekin lotuta galditzen zitzaigun bi asteotan Baztan, Nafarra eta Euskal Herria osoari erronka berezia proposatu nahi dio. Ikasi gure koreografiaren zatitxo bat. Dantzatu! Eta goratu gure web gunera. Bertzen horbaitei erronka botaz. Araudia! Kantua, akapela kantatu edo pijinazioan bertxio eragin. Hogei eta mar segundoko bidea egin, esalia barne. Erronka, bertzen horbaiti bota, horrelako esaldi bat bat epatu. Zeinare maiako ikaslea, aldakak astintzen hasia gara. Eta gure ikastolako irakasleei erronka luzatzen diegu. Amabort, amabat! Erronkara eliminatu nahi ditugu taldekidekin. Ademanetan patu. Erronkariekin eta patu egia gai dezaten. Koreografia. Koreografia nahi duzuen bezala, urratu dezakezu ero. Mozorratu, zigerilekuan, ondarka, mendian. Eta gustu hartuz gero, nahi dituzuen. Bezalako erronka proposatu ditzakezue. Zuen bideoak sareamabort@nafarroaoinez.net elbidera igorri eta Nafarroa Oinezen sareetan edatuko ditugu. Facebook, Twitter eta YouTube. Hasi aldapak astintzen!